2026ko udal aurrekontuak prestatzen ari geran honetan, albiste oso ona jaso berri dugu. Eskualdeko udalek Europako dirulaguntzetara aurkeztutako 14 milioi eurotako proiektuak aldeko balorazioa jaso du. Oiartzungo kasuan 4 milioi euro aurkeztu ditugu eta ondorioz 1,2 milioi euroko dirulaguntza zuzena jasoko dugu inbertsioetarako. 5 inbertsio nagusi azpimarratuko nituzke. Altzibarko gune estalia, Klareneko aparkaleko ondoan dagoen etxetxoa, Arditurriko minetako irteera, Arditurritako minetako azkeneko tunela argiztatzea, eta azkenik eta agian garrantzitsuena izan daitekeena, bidegorria bera hondatuta dagoen lekuetan konpontzea eta lotura berriak egitea. Auzoak bizi berritzeko ere bada diru laguntza hau eta ondorioz aukera izango dugu lokal hutsetan jarduera berriak jartzen dituztenei diru laguntzak eskaintzeko. Esan bezala, udalak hartutako iniziatibari esker eta eskualde mailan egindako lanari esker, gure inbertsioak bikoizteko aukera izango dugu eta horrek eragin zuzena izango du 2026ko Oiartzungo udaleko aurrekontuetan.